Bueno, eta azkenik, aro garaikidea. Aro garaikidea, Frantziako iraultzarekin hasten da 19. mendean, gutxi gora bera, eta gaur egunera arte, iraundu, 21. mendera arte. Frantziako iraultzak, zenolako ondorioak ekarri zituen? Bueno, dakizuenez, frantsesak bere erregaren aurka Luis Amaseiren aurka matxinatu egin ziren, eta hau hil ere. Eta horren ondorioz, monarkia absolutua suntzitu egin zen, hau da, erregeak ez zituen erabaki guztiak hartzen, demokrazia esarri zen, erabakiak guztien artean hartzen ziren, eta konstituzio bat egin zen, lege berriekin, eta horrek herritarentzako eskubide berberak egotea eragin zuen. Beste gauza garrantzua, 19. mendean, industrializazioa, zer izan zen? Bueno, 19. mendean, James Watt lurrun makina asmatu egin zuen, eta horrek lanak azkarrago eta hobeto egitea eragin zuen. Horregatik, industria iraultza sortu zen. Zergatik, jendea mugiarazten hasi zen nekazaritza edo abeltzaintzatik edo lurratik fabriketara lan egitera, eta herritik hirira joan egin ziren bizitzera. 20. mendean, hainbat gerra egon ziren, hasteko 1914an lehen mundu gerra, hainbat herrialdeen arteko gatazkak sortu ziren, eta hainbat herrialde zirenez, horregatik ditu zitzaion lehen mundu gerra. Tetik, Espainian, gerra zibila egon zen 1936an, non bi bandoen arteko gatazkak sortu ziren, nazionalistak monarkiaren alde eta republikanoak errepublikaren alde. Eta garai horretan ere, fastismoa Europatik edatzen hasi zen, eta horregatik, bigarren mundu gerra bat sortu egin zen, aliatuak ardatzaren aurka, naziak aliatuen aurka. Gerra honen ostean, Amerikako Estatu Batuak eta URSS poterean nahi zuten, eta haien artean mehatxuak eta egon ziren, baina azkenean esen ezer gertatu, horregatik deitu zitzaion gerra hotza. Garaikideko pertsonai famatuei dagokionez, alde batetik James Watt daukagu, lurrun makina asmatu zuena. Lenin eta Stalin, Errusiako iraultza egin zuten, Errusiako monarkia eta imperioekin amaitu egin zuten, eta bai Errusian, bai Sovietar Batasun guztian, komunismoa esarri zuten. Bestetik, Adolf Hitler, fascismo eta nazismoaren figurarik esanguratsuena, eta, dakizuenez, Europan saiatu egin zen, bere ideologia esartzen Europa osoan. Azkenik, Francisco Franco, hau nazionalisten burua izan zen, eta gerra zibila irabazi eta gero, 40 urtez egon zen diktadore bezala Espainian. 21. mendera ailegatzen gara, globalizazioara, mundua herrizkandi bat bihurtzen den garaiera, eta hori izan da guztia. Eskerrik asko bideoa entzutagatik.